Aimar Olaizolak buruz buruko 10. finala jokatuko du igandean, Jokin Altunaren aurka. 38 urterekin 5. aldiz irabazi dezake txapel preziatuena. Pilota aukeraketan baina adierazpen deigarria egin zuen. Zaleengandik inoiz baino maitatuago sentitu dela esan zuen. Eta ziur dagoela adinarengatik dela. Kirolzaleok berezko joera dugu talde edo kirolari ahulen alde jartzeko. Bai behintzat Euskal Herrian. Normalean talde txikiak irabaz dezan nahi izaten dugu. Eta Aimar Olaizola bere ibilbidean inoiz ez da talde txikia izan. Oinaz Bengoetxea, Abel Barriola, Xala, guzti hauen aurka jokatu denean beti bera izan da favorita handia. Eta Juan Martínez de Irujorekin lehiatu denean, naiz eta gauzak parez pare egon, askorentzat Irujoren sua Aimarren autokontrola baino erakargarriagoa izan da. Orain baina egoera aldatu egin da. Olaizola zerbait berria bizitzen ari da. 38 urte, bi hamarkadako ibilbidea, hile urdin pixka bat eta finali gabeko bi urteren ondoren, gazte gozatien artean nola edo ala bizirik dirauen azken moikerra dirudi. Eta horregatik lortu du zaleen favore hori. Ardilarroa jantzita oso eroso da bila Aimar, baina Altunako bedua mori ez direnstea. Oinazpiko mina sendatu ondoren, Olaizola oso fresko iritsi da buruz burukora, eta edozein airean irabazteko gai dela erakutsi du. Gainera, jakina da berezkoa duela finaletan bere onena emateko doaina. Eskarmentuak ere badu bere alde ona.